Bigarren platerakin hasi baino lehen, hemen arkume egin bar dugu, txilindroi erara. Ez dauka ez piperrik, ez tomaterik, ez ezer. Bastanen, simple. Arkumia, kipula, baratxurie, eta patata. Eta gatz pixket. Eta gero olioa. Bai. Eta frigitu goxo, baina horre bere puntua eta bere sekretu dauka. Baina hori aurrena, escape room, zer dago? Ze asmatu duzu horre zuen inguru horietan? Bueno, guk asmatu baino, ez du asmatu baino. Duela urte bat edo, Bai? lehenengo aldiz emaztea ebili zen, Iruñean escape room ugari daude. Bai? Gero eta gehiago irekitzen ari dira, arrakasta izaten ari dudako. Eta, bueno, azkenean, eskapatzeko... Zer da hori? Hori esan manizu. Eskapatzeko sala bat bezalakoa, barruan joko batzu daude. Bai? Eta, zure buruaren logistika eta frogan batzen duzu. Bai? Talde jokoa da. Vale. Eta taldeak sartzen dira barrura, eta barruan badaude elementu batzuk, dekoratiboa dienak, eta beste elementu batzuk, zerbaitetako zerbitzatzen gaituztenak, kandau batzuk irekiz, pistak lortuz, eta sorpresak daude sala barruan. Baina bestela zu itxi iten dizutatea, ez? Bai. Zu barruan gero baten... Momenturo zaude kamara bitartez ikusten ditugu jokalariek, partaideak, eta hor, jokatzen, beraien logistika eta martxan baten. Ez duzu hor unibertsitateko karrera bat eduki behar, formula batzuk egiteko. Batuketa simple bat egiten dakien batek egin dezake. Eta logikako kontuak eta loko izango dira, ez? Eta aurrek ikedarri ongi jokatzen dute. Azkenean gaten dire eta guk batutan uste duguna baino errexagoa denez, aurrek ikusten dute zerbait simplea bezala. Eta hor ikusten zain. Guk beti komplikatu bilatzen, hau zaila izan eta ez. Beira, hori honekin lotura du eta hau erekitzeko balio digu, eta erekitze dute gandadoa eta lortu dute bertze pizza bat, eta denboran barruan irtetea lortzen badute, azkenean beretako reto bat bezala gainditzea da, ez? Zenbateko denbora dukate izaten dute normalean? Urte bat, baina guk usten digu partaidik guzi dena bukatzen, osoa bukatzen. Ordu bat? Urte bat ez. Da, barkatu, ordu bat. Urte osoan barruan eman badu. Hainbat ensala eta txilindron da jamarko den itxuz, Ez, ordu bat, bai. Eta hau nun daukazu, Elizondon? Elizondon, bai. Bastan bere osoan. Eta zen muz, ondo junda, jendiai gustatu lan arrakasta? Bai, momentuz arrakasta aukitzen haituen zerbait da. Epe laburreko gauz bat da, zeratik azkenean jendea behin etortzen da, eta egin eta ja ez da gehiago itzultzen, azkenean ja egin duelako. Orduan ez dakigu noiz arte iraungo dugun proiektu honekin, eta gero hurrengo proiektua hasteko momentuz animoso gaude, ez dakit ikusiko dugu. Baina, badauka, bastanen gaur egun ni behintzat egon naizenean beti turismoa ikusten da, kanpoko jendea bat hor, katalana, frantzesak, guk ikusitu pila bat kanpotarra, kanpinetan da. Eta, ni ez dakit dan, liburuak, pelikulak ero ikusia izango dute, netako azkenean bastant agertu da, azken aldian modan dagoen baiara bada, Euskal Herria orokorrean hemen ere badauzkagu San Juan de Gaztelugatxe eta Zumaia eta ez da izan, eta jende asko ekarri du horrek. Eta nik uste, oaindik turismoaren dako ez gaudela etorri zaigula golpean bezala, eta baitugula zoko omnitz eta gauza omnitz erakusteko bertze lekuetan kriston garrantzia eta kriston fama duten lekuak, bastanen baitugu non nahi. Baitugu urjauziak, baitugu denetak, eta azkenean jakinen barra hori saltzen. Hori Frantzian izango basan, sarrera bat, handik arri bat hartzea korratuko ez dizuten 25 euro, eta baina horren besteako ez da, nik uste hori gehiagizkoa da. Bai, nik uste bastanen ez dugu inorek helburu gisa, natura aprobetxatuz, dirua sakeleratzeko. Ez zait ongi bitzen. Lanean hasi barko dugu, hitz egiten jarraitu baino lehen. Zugu txiki-txikitu? Baina txiki, zein esaten diezo txiki? A ber, tamainontako puxetak? Txiki hau. Vale, hau erditik? Bai. Hau ondo? Bai, arrazondo. Hola, Bai. Vale. Hori baino gero batza? Dana, aragia atarako du. Oso ondo. Aitor, galdera timbalizut. Hemen mundu guztia dago esaten aurtengo udara eurien dola, bustilla eta ez da izer, baina ni mendian ibiltzen naiz da, mendia basoa lehorra dago. Zuk ikuste duzu hori, aurten neguan ez du euririk egin, orduan eta hori garrantzitsua izaten da, eta aurten lehorra dago, eta hor, zute kontuak eta inguru horietan da, zen moduz? Bazanen udan zuterik ez da izaten. Bazan oso berdea da, bakizu. Bai. Eta udan ez da zuterik izaten, gukan zuak egiten ditugu neguan.
Kontrolatuak, nahi eta zute kontrolatuk? Bai. Erreketa kontrolatuak deitzen diegu. Bai. 2000 urtetiko hasi ginen EPRIF izendatuen talde batekin, hau, botatzeko? Hemen. EPRIF izendatuen talde batekin hasi ginen lanean. Bai. Eta lehendabiziko urteetan ezken, arrakas asko izan, ni goritzen naiz, 2002 urtean zute asko izan ziela baztanen. Urte asko erregabe, fundamentuz, eta jendeak usi zuen eguraldi bikaina egin zuela 2002ko... Bero gehi egin zuen urte. Uda hori izan zen, nik uste gogoratzen duan beroenetako. Neguan ari dez, eh? Neguan, bai. Bai. Bueno, negua eta udaberria. Bai. Guk erretzeko ditugu urtarrila, otsaila, martxoa eta apirila. Bai. Hortik aitzin daia batzan berdatzen da, eta han erretzeko giroa desagertzen da. Bai. Iruñean da alderantziz gertatzen da. Han neguan arriskua egon daiteke, baina sua kontrolatzeko errexago. Baina udan, temperatura altuekin eta... Eta hoi, hortik aitzin da zikine pixke lanean, lan haundi indugu pixket jendia bertze erretzeko erabat erakusten. Azkenean leheno baten zen zu azpitikoiti, aizegoakin eta zue italtzen zen aizuen lekuen eta kontrolpeko zubik etzen diten. Eta jendeak ertzen du, lehenagoko baserritarrek erretzen duten dena pixkeka, eta dena zago mendiguzti garbi. Baina lehenago bazen azin da unitzen mendien eta gaur egun ez da. Eta gaur egun erreketak egitea, aize zailagoa da. Eremu handiago erretzen dirilako eta zua kontrolatzea zailagoa delako. Orduan guk EPRIF talde horri esker eta zuhiltzailei esker, talde dezente bat egin dugu. Eta hasi gara, jendeai erreketa arriskutsu horiek egiten laguntzen. Jendeak ikusten duenean, erreketa batean, gu egon da ardurik ez duela, eta, bueno, ardura badu, baina bere gain ez duela ardura. Azkenean jendea animatu egiten da. Zein da problema? Guk erreketa batera gaten gara, eta bai, zuretako arrasmajo gara, baina ur ere esperoan dago, eta arek ere nahi du. Eta gu egun betez erreketa bat egiten aldugu. Eta urtar, demoraldi batean, 10 egun egiten baitugunak, 10 erreketa egiten ditugu, baina 50 ez. Eta 40 bat daude zer. Eta horra azten da, bizkoa jendeare, moskeatzen. Nire ganatzat etortzen. Eta horren azkeneko urte hauetan ibili gara, aitzineko urteetakoai lehentasuna emanez, ekiten erreketa egiten. Erreketa egiten duzunen, zenbateko terrenoak edo egiten dituzu, zenbat? Berre ditzazkegu, hektarea batetik, 30, 40 hektarea erre izan dire. Eta zenbateko lantalde zaudete? Lantaldea zuhiltzaileak etorri daitezke 8, prefekoak 4, udaletxetik 2, ingurumen departamentuko mendizainak ere etortzen dire. Orduan zuek terrenoan arabera, zuek uste zema jente etorri behar da, geixo, eta gero nekatzariek ere bai, azkenean berak eskatzen dutelaik, eskatzen zaie 5 persona benpinkartzea. Horren nekatzari ez ditu batzen punto zailenetan, baizik, eta erreketa batean normalki ezten gara gainbera. Eta haizeak alat iten balin bedu, eta hau errebar balin bedu, azten gara zuen mendik, beti kontra. Beti kontra. Bai. Orduan, etzen dugu ese unekarri, errez, talde bat gaten daunet, eta bertze taldea behiti. Bai. Eta gero, itxi egiten dugu erreketa, segun eta haizeak nun eskatzen digu. Batzutan, buelta handia egin beharra izaten du talde batek, eta bertzeak oso txikia. Orduan, dena konpenetratuta doian behar du. Zuak ikusteko, beti persona bat eukitzen dugu parean, eta arek talki bitartez eten dizkigu zer egin behar dugun, eta noiz gelitu behar dugun, eta noiz aurrera jarraitu behar dugun, agindu guztiak. Hoi, azkenean, hemengo nekazaien dako eta holako protokoloa eta ez dit, hasi behar dugu erretzen, eta guk erreketa hasi eitzinean... baina kontrol bat beharko da, hola gertatzen dienak, ez? Zua egiteko era arrisku gutiena duen manera da, hola. Berek ere bakite. Baina azkenean, jende etortzen da, venga, guk bertze lanak dauzkagu, eta hemen ez du egun osoa egon behar hau erretzen. Nik organagoa itxeiten daukat, ero ez da etxian lana daukat, eta... Bai. Eta nik erraten diet, bueno, zuk egun bat urtean duzu, nik 30 egun bali madien, nik 30 egin behar ditut, orduan, bakarra denez, azuretzat denez, hori da.
pazientzi pixkat. Azkenean da... Bakoitza beria ikusten du. Bai. Eta horre asmatzea zaila da, Bai. Bale, bueno, zait, agian gehiagi dago hemen, segero patata bota behar badiago, zuk ikusi zema beharko dugun. Botako hortik induzun puske bat, eta azkenean da... Bueno, honi zu emango diot. Xuba Juan esan duzu. Xuabe. Bale. Hau botako dugu, Julian bai? Zatitu dugun, hau? Baratxuri esan beharko dituzu. Nik uste neken aski dela. Baratxuri botako dugu gero, Bale, bai. Baratxuri iteko orduen, itemana sobera, momentu batean, aldai ez edeke zaporea denai. Bai. Hau inen dugu gatzatu, Erabili behar dugun hau gatzatu inen dugu. Bai. Hau adibidez. Gatza bota. Eta gero hemen hasi gara. Beste pixket. Eta listo. Eta hori da pixket. Eta gero, gaimera arretze horrek, sua denbora gehiago irauten du erreketan. Bai. Azpitik goiti mante arretzen da behala. Gero kontrolpean okitzea sugoita ezinezkoa da. Eta jartzen ditugu, arriskoa dauen lekuatan, zuitzailen kamiona, mangerak. Eta horrek, kriston lasaitasuna emate dizu lanean ditzeko. Eta nekatzerien batzen alduzu erretako utzi diren leku beroietan, hantxe, zuitzaltzeko batekin, egon bakarrik ez dute egin behar. Baina, momentu batez, sua pizten bada momentu, gu behitien egon lanean, horrek sua itzaltzen badu, kristona nahi egiten du. Bai, da, gehiago baspadako, Hoi da. Egotea baspadako dela. Azkenean, helburua zein da. Berak nahi duen ere moi erretzea, alik eta hobekien, dudik gabe, ikusten badu ez dela ongi erretzen gaten gara. Erreketa ongi egitea da helburua. Eta, azkenean, nik entzen diot erdiko bihota. Bale. Azkenean ikusten da, igual, azpitiko iti erreta, 3 urtez edo berriz errebarra izaten dutela. Eta batzutan, gainbera erre eta igual 7 urtez, dutena garbi. Baina hori, hobeto erredalako, Baina igual bertze batzutan urte batez zikintzen da berriz. Eta hasi gara orai, azkeneko urte batean, ilargi ere begira. Egiten ditugun erreketa horiek, ze ilargitan egiten dugun, ze temperaturarekin egin dugun, ze sasoietan egin diren, dena altxatu egiten dugu. Eta ikusi zuen... Horei atako du konklusioa. Horrek zer ikusteko ibadu. Nik uste baietz. Bai, hori azkenean ereitia eta bezala da, ez? Ereiten danean da... Karbola gota... Hil gora hil bera eta horitena... Txerria hil... Edo zen gaut. Bai, gauza asko nik uste astu inzaizkigula guri. Garai batean normaltzat hartzen ziena, eguraldia ilargiero tempora behitzi eta gaur egun ez duela. Gauzak itxitugu behiteatik. Nik temporetan ez du sinesten, azkenean... Aurten ere uda idorra behar ni peio ona etorri behar bada gurekin kosinatzen sinistuko dut, Baina hortako etorri marra peio gurera, Bueno, zibutiko dugu partak. Bai. Hau, hemen txutziko dut. Eta erailiko du. Bai, a ber, hau zuritzeko. Alberto Alizkorretari ingo jo oliteko erara hemen tomatearekin, da bera guztua gehatzeko. Nausila, una. Bueno, gaur bastan aldea etorri gara. Eta, hemen dago, Aitor, kosinero aparta, gero, zuzai moduan ez dakigu, zela modu moldatzen, baina sukaldean erki moldatzen da bintzat. Alduten bezala. Eta animatu denak bastaneko baiara bizitatzea, bertan daukun altxor txiki da, basoa eta mendian da hiltzea gustatzen zaizionai bizitatu beharrekoa, herri polit askoak eta jende oso jatorra, euskaldun girua, dana dukezu, Eta bertan da, hola, Nik ez dut gehiago eskatzen bizitzeko. Ez, toki txarrean bizitzara, Lagunak erraten diate, bastantik ez duela inoiz atera nahi, eta irri egiten dute, baina nik ez dute gauza horik ezagutzen. Eta oporretan da hori, hortako, atatzen zaiko inoiz, lortzen dute. Zer remedio, Ez. Munduko parte asko ezagutzeko aukera izan dut. Umerik gabe geundenean, eta hori hor geldituko da. Leku ikaragarri politak ikusi ditugu. Hori egia da, baina bertan ere... Baina nahi pene ematei, bastango jende asko, ez dakitela, bastango txoko haunit nun dauden eta ezagutzen ditutela munduko parte asko. Hori Durangaldean gertatzen zaigu, guri, nik kuadriako lagun pila dauzkat, mendian da asko hiltzen dira, alpetara juten diala, ero ez da genuen, da hiltzen diala ez da. Eta ero eramatei dizkide, toki batzeta, soko batzuetan, behira ze toki. Eta hau hemen altzen dut, bai.
Horako toki pilo da eusko, da jendiek kanpora juti ondo da, hola. Nik ez dut esaten ez ez. Baina Madrilino batek badaki Xorroxingo ur jautzia nun dagoen. Xorroxinik uste dakila ja mundu guztiak, eta hemendik esatea denei, mesede, Xorroxina joan behar da bizitan, ikustea, kotxia beko parkinetan utzi behar dela. Gaina hori paseo oso polita egin dute. Oso, iru zemak 4 kilometro datatzen dira guztira. Honda etorri 7 erolan, gutxi gora bera. Baina azkenean mendia nola da. Jendeak ze uste du, kotxea aparkatu eta bi pauso eman eta gauzak hor daudela, ez. Azkenean mendia goi du, ez. Mendia altxorrak daude, horretako sufritu imala eta ibili behar da. Eta horre ez duzu sufritu barrik. Paseo txoa da. Eta hautzera igoteko aukera, nola da, horrek losak orgoian nolatan daude aitu? Ja, ze polite, Ze polite, eta gaina... Pues bada bastango jende pile bat hauzaztu dena zuten. Pile bat. Pena, da mendi bat ikusgarria eta gehien bat... Gogorra da ieteko, Bai, igotzeko aldapa kristona, baina gora sorpresa ez dizuet esango, baina geratu dize, losak, ero hola narri... Ematen du, Indian, hola, Nepalen zaudela, holako... Politxo jarri da. Bai. Nik orduan susto izan nuen, lainoa sartu zitzaidan mapatean. Bai, ez da mendio lainoak engaltzeko. Gero bauzka, segun nora botatzezun, erortzen masa, horre aberia egiteko aukera da. Bueno, horai tapatu imar du hau. Bale. Eta hau, mantxo, gero hasiko dugu. Horai tapatu imar dugu. Bale. Bale. Ardo txurik, patxarrik, ezerrez. Ez. Hori guk eratu. Baina guztua izan ez gau, botatzen aldizu, Errezeta zukik ezen nuen, amana, o etxekua, o zeinena da? Azkenean, amana lehenago egin dugunaz. Igual, bai, eta olakoak ere etxean, maiz askian izan ditugu. Azkenean, bastanen bertako jatekoa jaten den jatetxe batzuk daude, eta deutzen lekutan jaten alduzun platera da. Eta horrela prestatzen dizuten, bai, txilindron erara. Eta jende asko tortzen da, edozein lekutatik, eta jaten ditu, Iruñetik eta tortzen dienak, txilindronerara. Bai, nik txilindroia beti ikasita neukan tomateakin, da piparrakin, da hori, baina, hola, aurreneko aldia. Nik horrela egiten dut oiaskua. Gero botatzi dut hor pipar berden bat, eta gero baratxurie, hola, baina osoa, pusketa osok, handi botatzi izkiot bertan, eta utxi hori... Zerbeza ere ongi hildu zaio, oiaskoai, zerbeza ere bai. Zerbeza oso ondo, eta... Bastanen hori, eta bueno, eta Amerikanon etxiak zenbat etxe dauden utzak, hor pena, badaude batzuk horre, Bai, bino, kendu zituzen, irindu zituzen, eta orain, kaixak egin zuen, bakizu, izaten dituzte alako kanpainak, dirua lortze dutenak, zerbait gauziteko eta ingurumenean eta gauzakiteko. Eta duela urte batzuk egin zuten, irindutako leku horien, nola baiteko, berreskuratzea, konpontzea, azkenean zauden burdine gola denak, arrisku ikeragarri zagoran ez ditzeket inorri bili, eta intuten zen hartu eta dena lurrez bete eta txukundu. Eta etxe, baina jauregiak, eta horre jauregi pila badaude baita, diru badago. Norbaitek, Ameriketara kontra diru egingo zuen, horre norbaitekin zen. Baina lanian. Bueno, ikuste duzu, poliki, xua bia... Joder, hemen... Sensible dago. Trapuakin ikututa, hau lanen luke, hemen badago hor bestaldean, idatzi txorieneabildua.eus. Normal da alda amantalan punta honekin ikututa hau itzaltzea. Nik hori taktila izan barko zuen, txerri aragiakin, honekin, niriakin, baina... Estela, baratxuria ez botatzi duzu, gero bukaeran? Ez, horai, eitintxago betako dugu. Elburua da baratxuria ez erretzea, baratxuria bere puntua eman behar dio, gazimanean ez arreko. Bueno, pixkanaka, utziko dugu, hau erregozten, hone bere denbora ma, gutxi gora era, bueltaka, poliki, zaintzen jumarko dugu. Bai, eta kusiko dugu, a ber, 40 minuto zehola egiten aldugun, bale? Bai, nik uste 40 minutuan, bestela jarriko dugu erloju bat, eta azken momentuan mongo dugu, indar pixka bat? Gorritzeko, una pixka koloria mateko, gogortzeko pixka bat, barrukoa guri egina duenean, egin dugu. Bai, kostra pixka diteko kanpoan, ez? Bai, pixe. Bale, hau lastu. Utzi guzue patata hauek eta arkume egiten jutea, goxo, eta gero etorriko.
Zer moduz ikustezu, Aitor? Hori baldao. Piskat, igo indio temperatura, ja ondo erregozita zehonen. Oiz, ikusten duztu puntua? Nola, haiden, ja, hartzen, oi. Nik ez dut ezango zein daukan itxura honek, edo bestea Nafarroko beraldean egiten dena, baina hemendik nik bai deitzea, norbait animatzen bada, etortzea txilindroi beste erara prestatzera, guk guztu hartuko ditugula hemen, txorienen. Hemen kabida dana daukate, eta animatu, eta prestatu, idatzi, txorieneabildua.eus. Eta lehen ez duguna bota, norbaitek nahi badu gerturatzea escape roomera, telefono bat, ero nola, kontaktuan jartzeko zuekin? Bai, biera daude, bat, web gunean sartu, iru bastanescaperoom.com. Eta bertzia, Facebooken ere bai, bastanescaperoom patuz, hartzen da gure horrialdea. Eta beste da, telefonoz, 660, irurogeita amabos, hogeita mar, 18 telefonoan. Horrazpian daukazue, apuntatu. Eta animatu, aventura polit bat izatera, gaina, hau denentzako, hemen adinik ez dago, aurrak, helduk, denentzako, ondo pasatzeko. Adin guztietako jende etortzen alda, bai. Ordu hartzea beharrezko izango da, ez? Bai, beharrezkoa da, bai. Orduan bakizu, deitu, eta animatu. Ba, nik uste ja, listo dago lau, Eta egizu zerbait jateatzeko, honekin ero? Horrekin errego, oi, arrasongi. Aitor, baso zainak eta hemen basoa eta aipatzen ega, animaliak eta basoan daudenak eta hori ere zuen kargu dao, zuek zerbait egiten duzu hor? Bai, basoan dauden animaliak, azkenean nekazarien kargu goten dire, baina udalak, berak, baitu komunalak diren 3 bazkaldeku bazan. Bat 500 hektareakoa, eta beste 200 hektareakoak. 3 leku desberdinetan, dire, Berate, Lizartzu, eta erdi izan 500koa handiena. Hor, uda sasoian eta neguan aziendak gauten dira. Eta aziendoien markaketa eta kontrola udalak egiten du. Eta udaletxeko mendizainak gara gu, eta gu hau denez, egiten duguna da, prestaketa lanak egiten direla ikan, hori kontrola eraman, itxiturak egiten dire berbek iratu urtero, abonuak botatzen die, ja martxoa apirila aldera, eta gero ekainan ja sartzen dire behiak, orain irailaren 21 arte, eta gero ja sartzen dire neguko bazkalekoan neguko azienda, ardiak eta behorrak. Nik aseriak ikusi nioen pila bat, gero bai? Nik goizaldean, atatzen nintzen, familiekin azkenen goizeko bostetan ero mendia entrenatzea, aseria mordoska ikusi nioen, gero basurdak eta hori toki guztietan, pila bat. Eta gehiago ze ikusina, arranon antzeko bat txikia txita zan, eta orduan ez da, horrek udaran hain txikiak izatea bada, zuk be... Bai, arranoak baitugu andana bat itxusiko peinak eta ingurudietan, eta gero hortik edatzen dire bazan osora, beateko bile bakizu. Hazienda bali medago no maite dile. Bueno, honegin? Hemen daukazue, Arkumea txilindroi erara, bastango erara. Probatu horrezu? Bai, hoxe probatu. Eta zuke, bai, hemen hortako kozinatzen da. Hau lagunekin, esozia egin egatia modu da. Bueno, han, esurrekin eta direnez, platera hau eskoekin ere jaten da, Baina, gaur telebistan fina, pixkat, eta... Hau da, dana garbila, Bai. Baina, patata honek izan behar du, azkenean kriston arkume zaporia. Zango, bez? Horre ondan ez denbora guztian, dana arkume izango da. Gaiko dugu. Samorra. Eta duda daukat. Ez da gizar da hono goxu hau. Arkumia ero patata. No, bai. Patata da, ikusgarria. Eta erreza, Bai. Sartaian, sekretu egiztauka, kipula, baratxuria, arkumia eta patata. Hemen arkumia merkena, garestina. Baina, zue bastanen badukezuan. Bai, arkumia bertakoa. Eta nekazariak eta kajatzen dira bastante, igual saltzeko gehien dituztenan, orduan gutxien ordaintzen dietela, eta azkenean, prezioak horre ez dituzte bedai epatzen, bakezun nola den hau. Bueno, eta historia izango zen inguru hortan usotan, jun ginen, ez da bastan, baina etxalarrea jun ginen, bikotea azaldu nion, etxalarren nola funtzionatzen, nusategietako sistema, eta
Eta han, bueno, gero, han egoten die, atzen, iztarik, ez? Hoi da, hartzen, eta kanpoan esperoan, saretara sartzen ez diren bandoiek... Korneta joten dute, ez? Horda, danak isili-isiliko marrie, hori politia da, ni onda nau. Arrasko da, bai. Eta da, azkenean ez da, nintzerrak, Madrilera, orai udan gaten zalek eta bezala, basi igual tortzen dira usoak, bazkalekure eta pixketa artifizialagoa da. Han, hori naturala da. Azkenean, aizeak enamatea usoak alde batetik, bertzetik, hor, etxalarren iparraizea egiten duenean, usoak hortik basatzen dira. Eta bai, aizea da, kristona, bai. Bueno, hori ere, aukera baldin bakazue, urrian hasiko dira, gaina urrian hasiko dira, iztarik egongo dira amorratzen hasteko, politia da ikusten nola harrapatzen dituzten sareekin, antzina egiten zan moduan, usoak.